Gugaz gazteengandik gazteentzako sortutako mugimendua da, eta urtengo honetan Escape Jolas batekin ari gara. Gaur Bilbon egiten ari garena Escape Jolas hori da. Talde ezberdinak aplikazio baten bitartez Bilboko komertzio lokal ezberdinak ezagutzen ari dira, Escape Jolas batean parte hartuz, Escape Derria ditu duguna, eta bertako irabazleak gero Bizkaiko kopara pasatuko dira. Guztira Euskal Herriko herri eta hiriburu ezberdinetan egingo den ekimena da, eta fase ezberdinetan banatuta dago.